Ongi etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 36. atalera, eta nire 172 atal, udagiroan sartuta, bero ondisa, eta badakizue, astero Gamerauntziaren Twitch kanalean emititzen dugula zuzenean. Gaurko kasuan, asteartea izango da, baina normalean astelenetan egoten ga. Eta horren ostian, naiz irratean, astearte gauian, 12 aurrera FM-tik entzuteko aukera izango duzue. Nola ez, gero, gure saioa egongo da bai bideoan edo bai audioan, podcast bezala, ohiko plataformatan. Gamerauntzia gara eta Euskal Bideojoko zaleon komunitatea gara eta gure buruzko edozein informazio edo parte hartu nahi baldin badoze baita gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzue informazio guztia. Neu, Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Bantxi, Aritzo Driosola, eta Landerun zuet, haupa zuek. Haupa, gaixo. Haupa, Zaldeon. Bai. Bueno, da ikusten dut. Gero bera paseta, baina sufritzen, tokeiate taiarrak emoti eskolata, da, binaz, probalien etxin fresko, baina, orkoa. Goizeko sortitzetatik isa izan. Ja. Hala da. Gainera tokatzen bajatzen, ez da, egon behar gela lanian orientatuta egoaldera edo lako zerbait. Hori tokeiate. Orduan eta gogorrago, bai, hola da. Ni nabil guztiz zindarge, oso nekatuta nabil, ez etxea eta izerri tan blai eta oso nekatuta benetan. Bai, eta hori onjokan maiatzan garela. Bai. Así que... Aurrekoan zuekin gogoratzen itzan, daukazutena kontsola portatilen bat, izan da Nintendo Switcha o Steam Decka, ze bero horriekin esaten ordenaioa ezin dut piztu. Ze ezin ezkoa bestela ez litzateko posible izango egotea. Eta zuetaz gogoratzen ditzen. Hori hartu, erreka bazterren batera joan, hankizpetan eta tita. Dekagaz apuruen da bari da, baina suitxegaz nik izango, igual bigarren agaztakitze, baina lehenengo agaz ez da horren beste bero nabari oroko horrien. Ez igual, zozertxu bai, baina horako egun baten sufritzeko moduen. Nik alden entzizaten nuen, hori da. Nik ordenaioa ezin de piztu, beraz ezin de jolastu, eta zu ez eitu legatzute jolasten. Hartu lertu, bale. Bai, dekagaz, kenien, karo, ondora gota betxu beroa, bai, hori egual gerrarik handizena, baina bestela portxu bet berotxo sentitzizua. Nik adibidez, askotan egiten dut Bilbo Donostia bidaia, eta askotan eramaten dut Switch litea, bai? Portxo bat bidaia eta egiteko pur bat entretenigarriagoa. Eta egun hauetan, ematen di zerbait eramatea, ea beroarekin zerbaitatuko zaion, naiz eta autobusean, aize girotuarekin eta bakigu pasatzen direla, baina hola motxilan eta edukitzeko, ez dakit, beldur diot horri. Ja. Ea bateria... Berez aguanta benbeako leuke, ez? Esaten dut, 60 gradura, dan aguanta benbeako leuke, nire ustez. A ber, ez dio, aguantatuko du, baino mesede bintzat ez dio egingo. Gainera, litean badakizue, bateria oraindik ezin zaiola kendu, bai? Orain diote Europar Batasuneko legeak direla eta, hemendik aurrera, kontsolek eduko dutela gaitasun hori, orain arte, ezin izan da. Behintzat, Europear bertsioak edukiko dituzte, ezta? Eta, karo, beldur diotea bateria izorratuko zaidan, eta ezingo diot aldatu. Ja, orduan Switch bilite baten esan garatu birko gara, eta holan datorren, ez? Bai, entzuken duzen hor modelo barri batzuk prestetan omen da bizela araudi honeri aurre eitzeko, ez dakitze, suposatzetek izen behar ezela, ez teki besterik eitzeko. Baina, ikusko dugu laster. Ikusi, esaten da, behiratu dut hor biztazo askar bat jodotzat, eta 35 gradutik gora izaleikena errendimentu galdera bat hartzea. Eta baita bateria gehiago izorratzea. Gertatzen dena, espero dut, zure kontsola baldin badaukazu gorte, eta autobusian baldin basare, 35 gradutik, bentsat, externamente ez pasatzea, gero internamente
ez CPU eta GPU-ak bai hartuko dabe 70 gradu, incluso GPU-ak ez, 80 hartu izaten dau. Baina, berak ez, katxarruak osorik hartzea 35-etik gora, ez dut pentsatzen bez, hain erresa da, nahi do pentsau. Baina, bueno, hori, Horrek, danez, behar da, bai. Untxa ipatu duzuen temperatura horrek switch litienak dire, edo orokorren dinozu GPU bateri dago gizonez? GPU-a eta CPU-a, bueno, ordenadoretan. Horra, txiko, pentsen nahi switch baten, hotza bilbirko dizela orokorrian, azkenien... Enpaketauta. Hori, enpaketeta, bestela, kontxolek zu hartzen dugu, azken fini. Ez, baina esaten dut berak, justo CPU-an barruan gertatzen da temperatura. Osea, ez katxarruan, bai, katxarruak hartuko baleu temperatura horrek, bai, hortuko jatzen. Bueno, hori gerorako txiko igual ikusteko. Albistea egin azten geha? Bai, lehenengo guztatxu komente gure notxuen, justo geur jaso dugule albiztie, bizer Dragon Questen 40. urte hurrena ospatuko dabela ofizialki Square Enixek. Espero gendun, holako zozer. Zeureko urtietan behin izen dabez ospakizuntzuek. Bakaro, hengoa ja 40. urte hurren bada, potentie da. Eta geuse handizek espero dire, bizarra arratzaldeko 3:00 ikusi izango dugu Square Enixen kate desberdinetatik. Aspaldi, ondela, 4 edo 5 urte, ez gogoratzen zehazki, noiz izan, iragarri bien 12. atala, honi ez dugu ikusi ezebez horrena, bidizo sinematika bat bez, oza, teaser moduko bat aurrerapen bat itxidozkuen, baina ez dakigu ezebez bideojokuena, orduen, pentsena diotan ondo bada bentset, hori, por fin, azkenik erakutsiko da bela. Ze azken urteetan egize da bai berpiztu da bela sagi, ez? Haima biderez komentizin dugu berregitik batez berri remakeek, lehenengo 3 atara bizan azikera baten, gero urten 7. Reimagined berregitie be jaso dugu, osake, tanak nahiko harrera nauki dabe, jentie orokorrien posi geratu da, osake Dragon Quest bizi berritxute da topera da biela esan leike, osake, ja 40. urte urren honegaz, Akira Toriyama, ziltxigaz batera, moduren batera, topera ospatu gure da ben, bai 12. jokuegaz, bai besteren bategaz, eta hori ze, bizerrera ikusko dugula. Hori ze, ipatu barruan, ez da, dela lehenengo Dragon Questa Toriyama zendu zenetik, eta egia da, bere estiloa nahiko erraz imitatu daitekela, ez? Orduan, edozein autore oain hasita, bueno, ez badute gehiagi aldatu nahi, bueno, erraz izango lukela, ez da. Baina ez dakit aldatzeko garaia heldu den, bai, aprobetxatuta, bai, eta batez ere ez soilik protagonistekin, eta ze bueno, protagonistak gutxi gara bera aldatzen dira joko nahiz da beti izan Trunk zile luzearekin, Son Gohan ez daki zer, eta hau bestea da Yamcha, eta dena delako, ez da. Baina oraingoan, behar bada diseinu berriekin egitaz gain, behar bada monstru berriak ere egin alko dituzte. Ez dakit, noiz ikusi ditugun, bai, monstru berria dauko ez batean, ez? Ja, egitze da, kendute aldaketa txiki pare bat, koloriek edo alako, ez, detaile zetasunen bat edo beste, orokorrien betianik mantendu izen dizela, bai egon dire barrizek, Toriyama bizirik egon da izen da bitxartean. Baina, bai, oza, zentsu baten da apurbet, Dragon Questen identitateen hortasune horkakoa, ez, Toriyama izen da beti, bera hasiera batetik ibili da monstruak sortzen. Eta hori aldatzi pena bat izango da, baina bestalde batetik, bueno, sagiek seguruenik urte pilo jarratxiko ez bizirik, eta momenturen baten, aldaketa hori emon bierko da, zuka epatzen zuen moduen bantzi. Bueno, oain bai albisteakin, karetan sartzen dugu? Venga, bai. Hale, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, gaurko lehenengo albisteakin azten gea, eta berau Europati dator, Warhorse Studios etxetik, kasu honetan. Eta, bueno, estudio hau ezautzen ez badezute, bere jolas famatuena izan da Kingdom Come Deliverance zeurazki ezautuko zute, beraz, hoien garatzaiena. Eta, bueno, sare sozialen bitartez pasaren astean alako 2 proiektu berri eman zuen. Eta hoi ekarritu gaur. Lehenengo proiektua, bueno, espero dezakegun bestela, Kingdom Comeen abentura berria izango da. Beraz, espero dugu Kingdom Come Deliverance 3 izango dela. Hau da jarraituko dula Henry eta Lord Caponen abenturekin.
baita ere posibilitatea geratzen da spin-offen bat izatea. Ze, behar esan dute, ikusten nahi bat zeate irudietan, ez du ipintzen A New Kingdom Come Deliverance Adventure, hau da ez, Kingdom Come Deliverance aventura berri bat, baizik eta ipintzeu Kingdom Come aventura berri bat. Hortaz, horrek margen pixkat uzten du agian spin-off bat izateko. Bigarren albistea ordea, eta nik uste honek gehiago harritu gaitula, bigarren jokoa guztiz diferentea izango gana, J.R.R. Tolkienen erdialdeko lurraldean kokatuko delako aventura joko RPG bat izango dala. Beraren esanetan, esaten zunez, zurrumuruak entzingo ginutzela, aipatzen zuten, eta, jada, askotan zurrumurruak gehiegi izaten dianean, ateratzen dira aurkeztera egiten nahi dianak. Soilik, esan dezun bezala, sare sozialetan mezu txiki bat aurkeztu dute, beraz, mezu labur bat bakarrik izan da, eta ez dute informazio sakonik eman honen inguruan. Hori bai, anuntziatu dutena da, eraztunen jaunaren munduan kokatzen den jolas hori, mundu irekiko jolasa izango dela. Beraz, agian pentsatu daiteke aprobetxatuz beraiek Kingdom Come Deliverance mundu irekikoa dela baita ere, hor daukaten esperientzia hori saiatu daitezkela ematen Tolkienen unibertsu horretara, ez? Gainera esan dute momentu zau bakarrik izango deula, beraiek ikusten dutenean unea proposa dela orduan gehiago erakutziko dutela, beraz ulertzen dugu hori izan da bi proiektuak nahiko berde ez dut izango, baina hasiera puntuan egon daitezkela garapen aldetik. Baina, die bi proiektu paralelo ez darit. Bai. Ez die juntatzen, ez die elkartzen inoiz. Arrituko ninduke, ze Kingdom Come Deliverance da erdiaroko simulatzaile RPG, simulatzaile eta realista. Deliverance esan dozo. Karo, ez da Deliverance, baina ulertzen dugu, naiz eta ez badia Henry eta Lord Capone protagonistak, bat Henry, unibertso hori, Bohemia, erdiaroko Bohemian izango dela, beraz. Gero igual beste aventuran badao beste protagonista batekin. Egia da, bigarren jokoan badaola protagonista bat, spin-offen bat atera alko litzaiokena. Baina, ikusi beharko da. Eta, goratu erdeu, Kingdom Come Deliverance lehenengoak nahiko, argazta polita izan zuen, baina ez handia. Eta bereziki, Kingdom Come Deliverance biak aurreko urtean ateratakoak izan zula argazta handia, pertsonalki probatu dut eta zeiten dut, ondo irutzen zait daukan arrakasta edo daukan fama. Eta, karo, esan berraukau, jarduntzala jolazau aurreko urteko jokorik onena borrokatzen, gero sari gehienetan aterazan Claire Obscuren aurka, beraz. Nik uste, Warhorse azken aldean gauzak ondo egiten nahi dela, eta gauza honak espero daitezkela bi joko hauetatik. Ez dakit zuek zeritze haukazutan? Nik uste eta mentana gozlaneko berotute Tolkienen mundu gatzik, baina batez be, Damian ez, gure artien. Berak deko zela baritxaropen handizenak. Bai, bizitza guztia, ez? Olako erdilurreko eraztunen jaunan aventura on bat, eta ez? Jokua behizatea jostagarritasun aldetik, ero jokagarritasun aldetik, ez dakit, benetan puntazo bat, guztako jatan. Egon die joku txukun batzuk, saiakera batzuk, beste batzuk oso txarrak, eta gero beste batzuk ja oso desberdinak, ez? Karo, estrategia joku batek beti enkajauko da ondo, baina bizitzia aventura bat, novelen estilora, ez? Alako, ez dakit, bidaia bat, ez? Aventura bat, bai, hori da, bidaia bat egiten dozuna, eta igual ez dago noen garrituta borrokan, ero ez bentsat ez izatea guzti zentrala borroka, ez? Gehiago izatea historia hori, narratiba hori bizitzia, benetan gustako jatan. Eta igual, justo Kingdom Comek, nahiz eta nik ez duten jolastu, ematen daua daukala, ez? Esperientzia hori bizitzeko aukera, ero bentsate ona die, gainera
ez, bi jokuren ostian, oso ondo egin da lehengoan, eta hobeto bigarrenean, jo, ematen da itxaropen asko, ez? Eta, Irakurri nuen iritzi artikulu bat, aipatzen zuena, ze zaila den, ez da, Eraztunen jaunaren joko on bat egitea, ez da. Eta aipatzen zuten, arrazoirik nagusienetakoa zela, saleen beraien, ez dakit itxaropenak edo, ez da, jokoekin dituzten. Alde batetik, oso zaila dela, historio originaletik apur bat aldentzea, oso zaila dela pertsonaia berriak asmatzea, nahiko talibanak izaten direlako kanonarekin, ez da? Eta edozein gauza ere ez duten onartzen, ez? Horentxe daukat buruan, ez da? Nola deitzen ziren hauek, Shadow of Mordor eta joko nahiko onak izan zirela, baina lataguz ere kanon ez izatea eta egun kanon ez da ezer izango, bai, Tolkien izan duzenetik oso argi utzi zuelako, ezer ez zela kanon izango, ez da, ez nahiko intransigenta izango zirela bere oinordeek historio berriekin, ez da, beti izango dute handicap hori. Nik egia esan, Nikola, pertsonalki ez daukat problemarik, kanona nahi jago nuke ez ikutzia, eta aventurak tartean montatzea, eta erabiltzea daren pertsonaiak, baina gero asmatzen dan guztia tartean, ondo pentsatze jat. Ez da gite, adibidez nik telesaia ikusi baldin badozue, nahiko motela da, bai, boterearen erastunak, baina niri pertsonalki gustatu gat, eta egia da, dagoela kanonetik kanpoko gauza pilo bat, inventasko, batzuk ez dare gaizki, beste batzuk ez dare hain ondo, baina esaten dut, nik ez dakat horre arazorik, niri golako gauza bat, ez? Telesai bezala funtzionatzen doz nahiko ondo, eta hor mobitzen dien bitartean, niri gustako jatean, karo, zuk esaten dozuna. Aventura originala ez dabe replikatuko, ez dut uste. Eta orduan mugitu beharko die hori inguruan, baina rol joku pilo badare baita aventura asko proposatzen dituenak Eraztunen jaunaren munduan, ez? Ordu kasu adibidez bat, ez da? Zenolako harrera izan du serieak saleen artean, ez? Bueno, bai. Edo autoizendatzen dutenen artean, ez? Sale autoizendatzen dutenen artean. Bai, ados nago, Esaten dutena da, badarela produktuak, egin dienak kanonetik irtetzen dienak, eta funtzionatu da benak, saleen artean. Eta igual estilo hori zaintzia, bai, da saia, Osa, igual da, dagoen gauzarik zaiena, egia da. Ikuste bai pasezala... Hirugarren adinean, barkatu, Hirugarren adinean oinarritzen dien gauzekin. Baina gero, dago leku asko baita, Tolkienen testutan, hor betetzeko. Hor dara joan, justo, ez? Batez ere filmien estandiegaz, ikusi genduzen joku geizenak, filmetan oinarritutu gote ziren, edo hirugarren adin horretan, ez? Ez ziren hortik askorik urtetan, edo moduren batera talkaitzen bien filmetan edo liburutan agertzen ziren kontuekaz. Gero beste mila historia dauz, beste mila gertaera aldizenak hartu oinarritzat hortik zozer gehiago baitzeko, ez? Eta edo horren inguruen kirotzeko, eta nik uste hortik jo bierko gala. Histori epiko pilo dauz hor, erdialdeko lurratan, eta joder, hori hartunde, pertsonaia sezagun bat zartun, eta horren inguruen, ez, munduen nola aldatzen doan, zu zaraizen bier beti eroirik handizena, zaraizen bier mundue aldatzen da bilena, horren inguruen ibiltzien, nik uste eta apurbet Kingdom Come horti doala, ez, zarritzen, hori hartun ezkero, ni posibilatuko nintzen. Bai, gainera, baldin badako eskubide guztian, ere ustez fanservice pilo bat egin zeinke, eta gainera horrek jasten dau, eta lagatzen ditu, benetan zuk esatu duzun, fan autodenomina horrek ero, ez? Eren burua izendatzen daen horrek posik, eta ez dago nahi be, emoten dutza inguru kontestu solido bat. Jako importako, baina solido da kontestua. Nire ustez, bai saiatu biako zan, ez? Begiratu, testuak, eta pixkaten kaja hobitzen da gana zure historiak, nire ustez hori da dana. Ez pentsatu, osea, bai, gero beti egongo die haterrak, hori hater gona hate, totalmente, eta hori eukiko dozu, baina gauza oso guapo helik. Bauzkate ariak hori iteko bintzat. Eta, bueno, pixkat jarraituz Warhorse epatu geunez, bere inguruan,
bere inguruan ez, bere jabe den Embracer grupe erraldoian inguruan, albiste batzuk egon dira, ze azken finean, Embracer grup hau bitan zatituko da, alde batetik Embracer, eta bestatik Fellowship Entertainment. Bigarren honei dagokionez, esan dutenez erdialdeko lurraren jolasak honen barnean egongo dira, beraz, Warhorse Studios hemen barruan egongo dela suposatzen da, edo deduzitzen da. Eta horretaz gainera beste zenbait estudio anuntziatu dituzte bertan, Laua Games, aurrekoan aipatu genuen Metroren egileak, Crystal Dynamics, Tomb Raideren egileak, Dambuster Studios, Dead Islanden egileak, Eidos Montreal, aspaldian ni bentsat ez detena ikusi nahi duten jola zeiten dala Deus Ex, dala handerreke bai. Baina baitaren Marvel's Guardians of the Galaxy jolasan egileak, Flying Wild Hog Studios, Shadow Warrioren egileak, Gunfire Games Darksidersenak, edo baitare Red Octane Games Stage Tour enpresa horiek batuko ditu bere barruan. Baitare horren barruan, bideojugotatik aparte daun beste enpresa bate badago, dizena duna Dark Horse Media, alako komikien argitaletxe bat dena. Bestalde, esan dugun bezala, hauek izango dira Fellowship Entertainment grupo horretan bilduko dianak, baina Embracer egongo da bestaldetik, eta bertan, adibidez, Aspir enpresango da, Tomb Raider bat eta 3 remasterak egin ditunak, Beamdog, Baldur's Gate Enhanced Edition egin zutenak, Crazy Labs, moiko retako jolazak dituna, Deka, Maijoko gainekoak, Demiurge eta beste batzuk. Hortaz, pixkat arraroa hau separatzea, ze 2008an entzun genuen Embracer Group beste 3 enpresatan zatitzen zela. Eta orain berriz ezatea bitan zatitzen dela. Nik ez da jokalari asko afektatzen dizkiduten gauza hauek, baina kakao mental bat sortzen ditute olako gauzak, inkaribleak. Bai, eske da, Embracer da lako monstruo erraldoi bet mili enpresagaz barruen, ja bakarrik THQ Nordic eta honetanak egon datartien, hori da, estudio pilo bat. Eta olako aldaketakaz, behin da barriro. Esagize da, 2008 urtien 3 banatu zirela, baina beste bizekor erdi desagertut apurbet beste estudio enpresa batzuetan banatzen, urtzen joan dira. Orduen nahiko mugimendu arraroa izan berez. Baina honena, beteki horren beste gauzatartien, banatu inberda bela, gero suposatxot berregituraketak, iztiek, kaleratziek, hori da batuko da bela nola bait, hortartien. Baina bai aipatu biorot Deus Exen ari da, zuke karri duzula. Esan da bela, berez, gauzak etxeko asmoa dekila Deus Exegaz. Ikusko dugu sekrestoan, igual da mugiko hortarako joku kutre bat, auskalo, baina berez, berpisteko asmo bat bai badekila. Half-Life 3 eta The Elder Scrolls 6an kajoira. Beste bat. Itxoitera. Deus Ex, Deus Ez. Hori. Izen nahi da. Bai, indada. Itzulpenean titulu eta da nahi. Bai. Espaldi, netxean asko jokatu da honetara eta txiste hori askotan egitatzen. Bai, beste zea bat, egia da, Cyberpunk egon da ez, apurtxo bat tarte hori bete duela, bai? Baina bai, nahiko genuke beste bat, ez da. Eta nik imaginatzen dut, horren beste enpresatan banatzarena izango da monopolioen aurkako legearen konturen bat, ez? Ez dakit bestela dutuka zentzurik. Cyberpunkekin ados, estetikoki pixkat kubritzen dula alde hori, baina jokabilitate aldetik oso ezberdina. Deus Ex, azken hobia bentsat. Maite dudan zagoa da, jo, barriro. Nik bai. Mankain debe bai, azkena bere kritika danak azbe, kriston jokutxarra iruditzen jat, eta asko botu behar da bena, baina oso da. Eta horren historizagaz jarraitzie asko guztiko baten, zegan hor, zurrumurru eta keinu, filtrazio piloa horren historizio inguruen, da guztiko baten horregaz jarraitze. Osake, ikusten dugun ezar. Warhorsen hau izan da, eta informazio gehiago daukagunan, bakarreko dugu berriro erratzaiora. Bai, Kingdom Comeen jolas berri hori, zein, eraztunen jaunaren munduan kokatzen dena. Hori da, eta ondoritzen batzue beste albiste bateragoaz, oingoan PlayStationeri begire jarritze, ze egunotan Sonic hainbat kontu utzi dozkuz. Alde batetik eta seguruenik garrantzitsuena,
State of Play aurkezpen barri baten datie zehaztu da bela da. Udako saioa ekainaren 2 eingo dugu PlayStationek, gabeko 11etan, Euskal Herrizen bentze, gabeko 11etan hasitze. Aurreratu duzkuna gaitzik ordu bete baino gehiago irango deu saioak, eta, espero dugu moduen PlayStation 5 estrenatuko dizen bideojokuek izango dire ardatza oingo honetan. Ja, printzipioz PlayStation VR2 alboratu ditzen da, lehen batzutan bai aipatzen bien, errealitate virtualeko jokuek egongo zirela, baina oingo honetan PS5 aipatzen da bere horretan. Moten dugu ekimen nahiko handiz izango dela, azteko udako aurkezpenan artin kokatzen da, egiz da ez dela PlayStation Showcase bat, normalien holan izen da betzen da bezala aurkezpen handizek, baina oingo honetan, aitortu behar da, denbori egaz iragarri dozkuela, normalien PlayStationek egun gutxi batzuk harinau ezagutaratzen duzkuz State of Play aurkezpenak, horren, baitxura batien bentzet beste dimentsio batzuk euko deuz. Ganera, estatu batuetako areto desberdinetan zuzenin ikusteko aukeri iragarri dabe, kastarizeri gonbidapenak bidaltzen omen dabiz. Orduen, gero betiko lez apurbet gure ilusioak, gure itxaropenak bajatu birko duguz, apurret ostuin birko duguz, baina interesanti emoten dugu itxura batien. Joku bakarra ezagutzen dugu, bertatik igaroko dan joku bakarra, izango dela zelanez Marvel's Wolverine, txokumen bideojoku izango zena. Ze, klaro, Insomnia Games garatzen da bilen jokue iraiaren 15 estreneko da, oraingoz sinematika trailer pare bat, baina ez duzku eskaini, egiz da filtrezirela joka garretuzun bideo batzuk eta bar, baina berez ofizialki ez dugu gameplay gordinik ikusi. Orduen ez da harritzeko haulako State of Play baten, otxokumeren bideojokueri txoko berezi bet eskaintzie. Aukera gehiago sortik, sorumurren artien, alde batetik Onimusha Way of the Sword, aspaldi iragarriniko Capcomen bideojokue, horren datie falte jaku, 2026 estreneko dela aipatzen dozkue aspalditzik, eta egiz da State of Play askotatek igaro dela, orduen, pentsena diogu, hemen datie esagutxera emango da bela. Bestalde, God of Warren horren beste biderez entzun dugun spin-offa, igaroko zan edo horize dinoi insiderrak, Kratos esana protagonisti izango, baizik eta Atreusen ama Fei izango zena, joku Devil May Cry estiloko bideojoku izango omendan, joku honen protagonistie. Bestalde gehiago apurre zurrumurutan sakon dute, Final Fantasy 7 berregitien 3. eta azken atala ikusteko aukera asko dauz. Egon dire filtrazio batzuk egunutan, igual ez dizenak izen egi askoak, baina hor dabiz bueltaka, eta Square Enix behain bat biderrez egon da, berbaitzen honen inguruen, gauza bera pasatzen da Kingdom Hearts laugaz, ondela urte pila orkestu gira eta ondin joztu gule ezer gehiago ikusi. Orduen, hor badauz gauza asko tartien, PlayStation 5 belanaldizeri agurre emoteko berotzen dibili izenak, aspaldizion. Bero beste batxuk bai dauz, iragarritze dauzenak, dibidez, Kina, Scars of Cosmora, dala PlayStationek babesten dauen jokutako bat, Marathonen eduki barrizek, Naughty Dog prestan da bilen Intergalactic, Horizon Hunters Gathering, hor dauz, jokupilloa, eta espero dugu, pentsetan dugu, bertatik paseko dizela esan dugu moduen, ekainaren 2 gabeko 11etan. Ez dakizuek itxaropena apurbetiko zuen, zozer ikusteko gogotxu basa bizien? Bai, nik uste God of Warrenak azken erakartzen dauela, ze arraro izango God of War bat ikustea, Kratos ez da ona. Ze zagonuke God of War guztietan egon dela Kratos, ez? Protagonista bezala. Osoko espana bien, bai. Hortaz. Bai, guztietan. Azkeneko spin-off horretan ere bai, ez da? Osa, Metroidvania estiloko spin-off. Bai, hori da, bere anaiz. Bai, bere anaiz egazegotezan, bere ez beste joku bebe dauela, hor, bere anaiz zan protagonisti, baina, agartze zan. Baina, bestela Kratos izan da beti, egitze da, karo, danak espero gendun, Atreusen txandi izetik, bere semien txandi eltzie, helduko gara nono seguruenik, baina momentuz, ez tegu emoten, honi izan da mondikatik salto hori emoteko prest dauzenik, baizik eta gitxi ikusi dugun, bere maztie izango zala protagonistie. Ikusko dugu. Eta gero beste bat entzunun ez da, txantxa izango zela ulertu net, bat komentatu zuen Paragon bi ateratuko duen, eta ez da egit. Lehenengo da nola juntzan ikusita, txantxa izan behar du bestela. Auskalo, gaur egun solako joku hartzen da bertzen ingerragaz, auskalo. Paragon zan, ez nola zan, kantzelatu zuten aterata azte betera. Paragon ez? Ostras. Concord.
Hori da. Concord egin zu, bai. Concord bigarren entzun, Ah, ez, eta ez, zan ez, hori ez. imposiblea da, osea. Hori meme da, Hainbeste milioi bota Konkoretara dituzun. lehengoa, ez? Zegoetan lehengoa berriro. Baina, bueno, Nik uste- esan Lander. Ez, aldatzen joan osake bota zuri. Ez, esatean joan, igual maraton interesatu, ze maratoniko inderra zeukala ematen zuen, pero oso hilda atera da. Bueno, ez da, hilda atera da, no, hilda da hoentzat. Ez da zein berko luketen. Agian free-to-play jarri eta zerbait revoluzionatzeko sartu, berpizten dut, baina zenbaki bentsat horrible dauzka Steamen aurreko baten ikusi nun da. Hortaz, interesazea, porque estetikoki irakartzen daun jolas bat da, baina hain jende gutxi bat mabil, posibilitatea bastante kastaina dala, así que... Irakurretera etxe nahiko ondo dago antzadan, ez, Bentsete sale batxuri hori irakurretzate, baina ez da bela lortu ondo saltzia, ez dakitz. Ni Final Fantasy sale bezala, bueno, ez da, 7. 3. atalaren zain, egia esan, ez diate gehiagi gustatu, aurreko, bai, baina ez espero zena, bai, horako proiektu batek espero zena, ez? Espero torrengoan, plataforma guztietan ateratzea aldi berean, bai? Nik PlayStation ez dut erabiltzen. Printzipioz bai, Eta Kingdom Hearts 4 horrekin ere, aspaldiko parte zain, sagaren ni ere bai, oso zalea naiz, eta behintzat ematen du horrengoan, historia edo eramango gaitula beste bide batzuetatik, apurtxo bat Disneyren pelikula klasikotik alde egin da, ez? Orain Disney erosietako lizentzia horiekin guztiekin, ez? Gainera, jokoaren argumentuak ere ematen du horretarako aitzakia polita, zebain teorian, zora sartuko da ez Disney munduetan, baizik eta fikziozko munduetan, eta igual horrekin, aitzakia polita izan daiteke, Star Wars edo Marvelen mundu biltzeko. Ikusitzen lehenengo bidizioa da bai Kingdom Hearts 3, nondi bukatzen zen, Tokiora joate zirela, ja nik ez dakiz pentsa, nondi joko da ben, ez zerringo da ben oingo honetan. Bueno, euskalo. Lander, galderatxo bat. Bai. Bueno, ez esan, Kingdom Heartsen hau dima. Ez, nire guzti batena berez izango zela Onimusa, berez, horren zain da batela denpora piloa, Onimusa barri baten zain. Eta, badakitxe, ikusi zain bat bidizio, badakigu zertaz doan, baina heltzeko gotxun hau, Capcomen azkenengo ratxa hau oso nahi zen da, bere joku praktikoki guztizek. Bale, igual, Monster Hunter barrezek eruman porrotxu hor, baina bestela oso ondo ebilea erokorrien, eta Onimusa ni pila guztien atelez, gogotxu hau hartzeko bai. Ja ez da Capcom. Ez, aspalditzik ez dara, baina... Lander, zalantzan hauka, lehen osazu, kasetare gonbidatzen nahi dela. Eventu presentziala izango da? Bai, alako areto edo sinema batzuk hartzen dabe, estatu batu zehar, bidez, gonbidapena bizien emoti libri da, donontzat, ez da bete arte, aforo bete arte, baina kasetari batzuk antzadan ez gonbidapena jasotzen da bizela bertara joateko. Osa, kalako hiru bat, baina bai izango dela, ekimen presentzial bat. Arraro intzait eta presentzialana, baina bueno. Ja. Uste ez dela lehenko biderra, inoz egin da bezala lako guzak, baina... Hori ikusuren gainera, sinema eta aukeratzeko zera ematen zuela, eta horietako bat Durango zegoela, baina ez gure Durango. Ja. Xboxan atxineko proiektu moden, ez? Durango zegoela. Hori da. Printzipio oso lantxe PlayStationenak, baina ez dugu bokatu, ez? Gozatxu gehiago bentsun dugu segunotan. Hori da, bai, PlayStationekin jarraituta, PlayStation Studios taldearen jokoek, ofizialki, agur esan diete ordenagailuei, eta Sony Interactive Entertainmentek jokalari berrirentzako bideojokoak, jokalari bakarrentzako, bai, bideojokoak pezain kaleratzeari utziko dio, bai. Martxoan iritsi zaigun albistea, Bloomberg ekonomia deritik, eta Jason Schreier, kasetariak eman zuen albistea. Bai, kasetari honekin gertatu hoi den modura, berria egiazkoa zela zirudien, eta lase baieztatu zen, Sonyko Herman Hulst negozio taldeko arduradun nagusiaren esanetan, enpresaren bilera orokorrean.
Hori horrela, ematen du oraintzu PlayStation 5ean ateratako Ghost of Yotei edo Saros, zein Insomniac Gamesek irailean argitaratuko duen zuk aipatutako Marvel Wolverine horrena, ezta? Otsokumearen jokoarena, joko horiek guztiak PC-an estrenatu gabe geratuko direla. Rayerrek aurreratu moduan, multijokalarietarako bideotako bideojokoak ordenagailuetan ikusten jarraituko genuke. Esaterako Marathon, aipatutako Marathon, edo Marvel Tokon Fighting Souls. Horiek ematen du, gainerako ordenagailuetan eta edo gainerako plataformetan ateratzen jarraituko dutela, nahiz eta imaginatzen dut PlayStationeko kontua behar izan. Bukatzeko PlayStationek argitaletxe lanak eginda. Kaleratutako hirugarrenen bideojoko ditugu, adibidez, The Stranding Beyond on the Beach, edo 2026an plazaratu zuen, nola esan duzu, auskatzen dela, Kena. Esto Kina dela. Kina. Scars of Cosmora, ez dut ezagutzen joko hau izan, Hauek ez direnez PlayStation Studiosen tituluak, PC-an, beste plataformetan, kaleratuko ditu Sonic. Zergatiak azaldu gabe, zehaztu gabe jarraitzen dute Justek eta Sonic, tamalez, baina Bloombergen irakurri genoanagatik, salmenta urriak eta kontsolaren marka kaltetzeko beldurra dira PlayStationen mugimenduaren erantzuleak. Honekin, eta nik imaginatzen dute, Xboxen mugimendu berriari ere beldur dioterako. Dakigunez, Xboxen kontsola berrienera, PC-erako jokoak eta ejekutatuko dira, eta praktikan, hau litzateke PlayStationen jokalari bakar batentzako jokoak ere, Xboxen agertzea, eta argi dago hori Sonyri etiola graziarik emango, ez? Ez dakit, zuek honekin ados zaudeten. Nik uste hori zen dela arrazoi nagusienetako bat, azken finean. Ez dakit Xboxek benetan asmo hori ukiban, baina estrategio nahi zengo zen, zati, bitxu. Abendeko Xboxa eta PlayStationeko joku danak mugitzeko, edo itxe danak mugitzeko gai da. Baina aparte komentan gendu zen, salmentak zelakoa ziren, azikera baten nahiko injartxo hasi ziren, PC-ko bideojokuek PlayStationekoak, euren lehenengo finantza bileretan eta entzuten gendun superposiko dezirela, espero baino askoz gizo saltzen biela eta bar. Baina gero moten dugu denpora batera, ostu egin dizela, nik uste dut alde batetik, jokuek eurek hau nire ustez, kalitate aldetik maile pizkat bajatu bielako, entzuten gendu zen, Spider-Man eta alakoak, Spider-Man 2 eta alako bideojokuek. Oalia zirela horren onak, ganera PC-era akatzeka zeltze ziren, port nahiko eskasakaz, jenti asko kejetan zan, eta, klaro, horrek bezalmentetan eragine euko seguruenik, ganera pentsena jot asko beste joku batzun zain egongo inela, zeleke Demon's Souls, zeleke Bloodborne, zeleke Gran Turismo, alako beste bideojoku batzuk espero gendu zen ordenagailuetarako. Baina azkenien, holan benetan potentiek eta paresek dizenak, edo ziren heltzen, edo berandu heltze ziren, eta gualez horren iritzi honakaz. Horren Sonic azkenien momentuz behintxet, kabli kendu deu, kabli moztu deu, esan deu itxingo dutxagu ibilbide honeri, alboratu ingo dugu. Baina nik uste epe luzera buelteko dizela, momenturen baten, egongo da itxuleraren bat. Xboxen arrakastin arabera, komentu dugu moduen, baina nik espero da baietz. Arbeti izaten duguna, merkatu oso handia da PC-koa. Eta esan dugu ezat. Igual jolaz batzuk eski ateratzen zaizkitzu, baina seguru nago jolaz horiek ere, jolaz hori eginda dago, PlayStationako. Hortik ja, amortizatuko zenun eta irabazi hona kiko zenitun. Gero, inbertzio txiki bat inberko zenun porta egiteko, baina naiz eta salmenta onak ez izan, porta hori egitea askoz kubrituta daugazu, beraz, are gehiago irabaztea da. Gero, igual ez duela saldu God of War berria eta Ragnaroka hainbete, baina eske, ezin dezu espero Spider-Man batek adibidez saltzea God of War bat hainbete. Gehiago goizu saltzen Spider-Manek, baina, klaro. Gehiago? Bai, euren lizentzirik arrakastatxuna da, berez. Eta PC-ner gehiago saldu du God of War baino? Hori ez dakitza. Bale. Hori harritu nez da. Egin hor gertatzen dena da, joko hauek izateko rentabliak asko saldu barutela, ez? Nola esaten da, ekoizpenetan diru asko joaten da, batez ere hirua delako horietan, ez da?
Eta gero bueltan, asko jaso behar dute, bai, eta gero aparte, aipatu duzuena, PC-an ateratzen direnerako zaharkituta daude, eta bizi garen munduan, eta zer, ezta, enpresa honetan, eta jendeak beti jokatu nahi du gauza berrietara, eta dagoeneko, Spider-Man 2, oen dela urte bat atera bazen, ez dut jokatu nahi, orain modan dago beste kontu bat, ez? Eta kaso hori barreko hori ikusak gaitxuko notxon bebai. Ejekutiboan txat, garantzitsu nahi zela, lehengo azteko edo hilabeteko salmentak. Horren, klaro, PC-era urte bete berando goltzen badan, jazteko boom hori, estanda hori ez lortzen. Horren, klaro, ejekutiboan begizetan, honek ez dugu egin arrakastarik, naiz eta gero epe luzera ondo saltzen dizen. Ondo saldu edo, bentsat, buruzen doztu, ezta? Bueno, albiste honekin amaitzeko, aurretik esan dugu albistearekin batera, Sonic, PlayStation Plus arpidetzaren prezioak areagotzeko erabaki ere iragarri zuen, 2 edo 3 euroko igoera arpidetzaren arabera, kenduta urteko arpidetzak berdin mantenduko direla, ez? Erabaki hau egungo merkatuaren egoeragatik hartutakoa dela diote, azken egunotan beste zenbat enpresek erabilitako arrazoia errepikatuta, bai? Asosarbak edo barkatu ez asarbak zegoen. Phil Spencerrek aipatutako aitzakia berbera zen, eta egia da, ez? Egungo mundu mailako merkatoa, apur bat aldero ez dauta dagoela, eta beraiek egokitu behar dute, baina berba da, jokaleri begira ez da erabakirik erakargarren, ez da? Edo ere, aldaketak esarri dituzte, baina orain arteko arpidunek ez dituzte aldaketarik nabariko arpidetza bera aldatu arte. Bai, zoritxarreko erabakizea, betiko espero gendu nolako igoerak nik uste dute alde denatek espero guzela, bai Nintendo, Xbox, bardintxo noren aldetik, bai beti. Eta, betiko, txikize da, 2 euro, ez da askorik aldatzen, baina aldi berien asko aldatzen da, ez? Peluzerako arpidetza dire, jentiek kontsoli edekien tarte berien erabiltzen duz, sarritzen, ez? Eta, ostras, gora, galditzu barik, eten barik, Nik uste dut hemen saiatzen dela, ez, azkenean, enpresa bakoitza, konsola bakoitza, bere ekosistema gailentzia, eta azkenean pertsona asko egin beharko dena bat aukeratu, igual lehen izatezan bezala gehiago, ez? Bat bakarra aukeratu, eta dana hor montatu, eta saiatu horrekin bizitzen, ez? Igual bizi izan ditugu urrezko aro batzuk, ez? Non, igual PC-akin posible izan gauza pilo baten ibiltzia, eta hola, eta oin berriro emoten da enpresak egingo da bela Nintendoren estrategia, oso ondo funtzionatzen da bena, eta ikusiko dugu. Nik uste dut enpresaren txat oso ondo funtzionatuko da bela, bai. Ikusita PlayStationek gainera dauka pelota beretiatuan, ze ikusita Xboxek ez dula generazio honetan ezarrez egin, praktikoki, jokalariak berenean mantendu behar dutela. Eta gaur egun online jokatzea, bai ala bai dan, ez, jende gehienentzat, prezio igo ezak eta jendea tragatu inberdu. Osa, ez dago besterik. Eta punto, gero eskuzari jarriko dute merkatuaren egoera taztea, bale? Nik zezatezu da, 2 euroiek aurreztu zitzazketzun eta ondo geratu zure jokalarekin. Baina, bueno. Bai, guztiz. Bueno, beste Xbox ez gain, PlayStationen irtengo dan beste joku bati buruz, hitz egingo dugu orain, ez edozein joku, aurtengo bomba nuklearra izango zen Grand Theft Auto 6, GTA 6, eta, bueno, kontua da, Strauss-Zelnick, Take-Two Interactive Software enpresako arduradun nagusiak, esan da bela, bere azken finantza bileran, ez dagoela beste atzerapenik, ez dela egongo beste atzerapenik, hau da, jokua bai ala bai, azaroan 19 estrenatuko dela. Bai, esan dago gainera, oso tonu garbian, literalki esan dago, esango nuke, oso argiak izan garela, jokoa azaroaren 19 estrenatuko dela adierazterakoan. Eta hori, bueno, kontutan izan da, birritan ja berandutu dela jokoa. Odan, baita ez, susmoak eta zilegi da eukitzea, ez? Da nio jende asko, que susmori badeko, Entzun dugu gure telegram taldien, bai.
oso garbi esaten dau, baina ja gertatu da, ezta. Duan, hori, 2025ko udazkenean kaleratzea zen asmoa hasiera batean, gero maiatzera, 2026ko maiatzera atzeratu zen, eta azkenean ja azaroak 19ra ematen da atzeratu da bela, eta itxura danez hemen geratuko omen da. Egia da, batez bez, eragindotzala beste bideojokuen argitaratze datei eta argitaratzeei, eta bueno, ikusiko dugu, egia da, azkenengo trailerrean oraindik maiatzeko data asaltzen dela, eta, bueno, orduan, seguramente Leicester espero beharko dugu beste iragarpenen bat. Eta gero, patata berua ez, kasu honetan, daukagu presioaren kontua. Beti esaten dugu, norbaitek ero jokuren batek eskatu baldin baleik presio oso altuera absurdo bat, GTA izango dela, ziurrenik, jende asko gongo dalako presta ordaintzeko. Eta, bueno, egia da ez dabela zehaztu, zelnikek, eta esan da baita literalki, inoiz ez dugu marketing iragarpenik egiten gure analistentzako deialdietan. Inoiz. Bueno. Ikusten da, tipo jatorra dela ikusten da, ez? Tipo berezisa bentzat, bai. Bai, a ber, ez dakit. Azken egunotan, bai bezalako saltoki handiek, jokoaren erreserbak abiatzen azteko mezu elektronikoak bialdu dutze erabiltzaileei, jendea prest eta adi egotera bultatzen. Egia da baita oindala gutxi egon zala inkesta bat egin omen zeben Inglaterran eta Estatu Batuetan, eta ibilizien galdetzen presioan inguruan, ez esaten zenbat ordainduko zinuke joko honegaitzik, zenbat da bidezkoa, 100 eurotik gora egitezen baldin bazan erosiko zinuke, bai ez, eta bueno, orokorrean egia da hori bari, Inglaterra eta Estatu Batua diela, baina oso presio altuak, ez, barajatze ziren, presio bidezkoak 80 euro inguruan zeren, eta gero, erosi, danok erosiko zebela, danok ez, baina 160 batek esate zeban erosiko zebala, eta gero beste batzuk salantza, eta ez da gize, baina esaten duzu, joder. Ikusten da, ez, dala joko bat orokorrean hemen pulso handio bota leikena. Así que izango da gauza berezi bat. Marketing kanpaina udan abiaraziko omen dabe, bai, hola dinue arduradun nagusizek, eta esan da, bueno, datozen astiak oraindik ez diela uda garaia, así que egun batzutan lasai geratzeko eskatu dau, eta ekaineko aurkezpenetara begira jarri dira. Bitxartean, hori, zurrumurruek trailer berria gaur argitaratuko dala dinue, eta gero ekainaren biko State of Play aurkezpenean jokua berriz erakutsiko omen dabela. GTA 6 PlayStation 5, esan duten bezala, eta Xbox Series konsoletan merkaturatuko da, eta finantza bileran irabazi buruzko datuak eskaini ditue Take-Twotik. Datu esanguratsua, Red Dead Redemption 2 historiako 3. bideojokoik salduena izatera iritsi dala. Egia da baita esan behar dala, ez? Adibidez, Steamen presioa oso kompetitibo euki izan da bela. Ez da egite, 15 euro ingurutan estan saldu. Igual gutxio, ez nago ziur, igual begiratu zeikie. Eta kontutan izan behar da, 85 milioi unitate, baino gehiago saldu dituela, Arthur Morgan Cowboyaren abentura honek. 2018ko urrian estrenatu zen PlayStation lauan eta Xbox One konsoletan, eta gero PC-ra iritsi zen urte bete beranduago. Aurretik zela ez, Rockstarren beste bideojoko bat badago ez, azkenean GTA 5-ek 2. postuan jarraitzen dau, eta hola mantenduko da denbora luzez. 230 milioi GTA 5 baino geixo saldu ditu Take-Two, 230 milioi, azkar esaten dana, eta bueno, gogoratu ez, badagola beste bideojoko bat, gehiago saldu dana, eta da Minecraft, erregea dana, eta batez ere erregea izan dana, ez? Azkenengo YouTubeko garai guztian, batez be, azkenengo 15 eta 5 urte artean, izan zana jaunta jabe. Orduan, 250 milioi bideojoko, baino gehiago salduta, ez? Hartzen da lehenengo postu hori. Baina, bueno, badauka meritua, ez? Eta batez be, Take-Two. Ze, bian artean iaia eramaten dago, ez? Minecraften beste.
Ni asko horretxu uste, entzutik Red Dead dala irugarrena. Osa, GTA Bai. ingo zelantzarik ez. Eta Red Dead, niri, iruditzeten maizulan bat, egiz izan, kriston joku iruditzate. Baina neman petzetan publiko zabalan artien horren beste garrakasti guko banik. Baina, bueno, postenaz, alde batetik. Bai, ni igual, albiste originalea itzuliz, bueno, haure bai, baina GTA 6 gehiago irutzen zait Strauss-Zelnick hau konfirmatzea berriro ateratzea gehiago agian akzionistei begira, esateko egon lasai jolasamen aterako da. Jokalari, baina horrekin ez dena izan, jokalarikin ez dula pentsatu hau esateakoan, baina gehiago ikusten dut akzio dunena. Ze, esan dugun bezala, jolas hau da, historiako rekord guztia bat dituko ditu. Igual Minecraften 350 milioi ez ditu pasako errez, zeurazki etorkizunean bai, baino izango da, inoiz produkzio audiovisualik handiena, baina ez bideojokotan, bestela orokorki izango da handiena. Hortaz, karo, akzionistak jendea inbertitzen nahiko da diru asko honen inguruan. Eta urduri ongo dira, ze geizki aterako alitzateke, gezki ez da aterako, jeteak beti diru asko iraziko, baina ez badu irazten, imaginatu itzazketen kantitate astronomiko horiek, urduritasuna egon daitezke horrekin, ez? Bueno, ezin ahaztu honen diferentzua, ez? B aldea. Bai, holako produktu arrakastatxo ateratzeko, zen holako praktika, bai, eduki berrituzte enpresa hauek, eta langileekiko harremanak eta esplotazioa, ezta? Askotan, langileak eta nahiko esplotatuak izan direla esan da enpresa honetan, eta gainera, azken boladan, auker ez banago, Parlamentu Britainiarrak ere, arreta eman dio, eta bertaratzeko eskatu dio, langileak sindikalizatu nahi dutelako, eta ez dietelako guzten, ez? Orduan, nik uste dute Rockstarren gainean hitz egiten denean hori ere aipatzekoa dela. Bai. Zantzari parik, inoz ekarri zen dugu erratxadera, bat ez da horri bizitrenien protestakaz eta egur nahiko txugon zanien, ez? Gentie kaleratu biela sindikatu antolatzeko, ez? Ibizan gentie kaleratu bien, gero horren inguruen Edinburgoko bulegoatan, ez? Ibiziren gora eta bera. Eta bai, segurunik GTA 6 estrene hostien, guzatxo gehiago be, helduko jakuz, hori zantzari parik. Ez harritu kaleratzen masibo bat egotea, Baina batzen da nien, gero egizela GTA 6 dekola erronki, ez dela bakarrik kampainena, nik uste begirada naduzla jarritzea onlineen, ez? Irabazi sekortia doz benetan, eta hori da asmatu biala ben puntua. Red Dead gazespin asmatu, egizela beste mota bateko joku dala, ez da legoa horren erreza saltzeko, eta edukizeke prestetina, baina ia GTA 6 gaz behoingo honetan asmatzen da ben. Nik uste baietz, bosgarrenagaz oso ondo urteiak edana, eta ia ritmo hartu dedekie, baina ikusko dugu, zelan altzen da, nia online ez zuzenien kampaina erratera estrenetan dan, zeurrekoan berandu hau estrenen izan, orduan joko beste zalantza asko dauz. Albistea gau izanik, usteet gaur analizi txiki bat daukagula, eta zer utzen zaizu, horrekin jarraitzen badu? Niatxik horregoaz. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Analizi barri bategaz gatoz, baina oingoan hardware pizza bateri begiri jarriko gara. Gure saioan horren beste aldiz aipatu dugun Steam Controllerrenara hain zuzen be. Izan be gure artien bantzik probatzeko eta eskuartean edukitzeko aukeri eukideu, eta tamienek be eukin badeko, baina gero mogo esku, beraz alpena. Eta esan analizionegaz, aztertuako dugu azkenik, ia PC-ko jokalarizentzako agintutako aginti ote dan. Orduen, ez da gizbizuntzako galderatxo hau, ia zer dala eta erabaki zen duen erosti, ez? Ez da gizema denpora eskaino dutza zuen, baina batez be, zer bultzatu zaitzuen Steam Controller 2 hau erostera. Bai, nik denbora erosten, erosteko denbora behintzat, ordu bat. Eskaini nion. Bai, ze hori bilizen polemika, ez da. Atera zenean, Valvek edo txituen gauzak edo ongi egin, edo ganoraz egin, eta erosteko arazo handiak izan dituen. Baina behin lortuta, egia zan, ez dakite asteazken edo ostegun batean izan zan, baina astelenean ja bidalita zegoen.
bai, orduan zentzu horretan oso ondo. Eta, nik esan behar dute bereziki erabiltzen, bereziki ez, soilik erabiltzen dela Steam Deckarekin, bai, horre telebistan daukadala, txufauta, eta erabiltzen dute holan dok txiki bat, eta dok horrek duen USB-C batera entxufatzen, eta erabiltzen dute kontsola telebistan, kontsola arrunt izango balitzez. Eramaten dozu, kableakin erabiltzen dozu? Agintea diozu? Bai. Ez. Hor badago puk izena duen zera bat, dala, ez dakit nola saldu. Bai, magnetikoa, bai, agintea jarri daitekela horren gainean, eta hori, puk hori entxufatzen da, dekera, edo, deken dokera, eta orduan agintea sinkronizatu egiten da, kargatu egiten da, eta berez bere konexio propio dauka, ez doa Bluetoothekin, baizik eta berez duen zera batekin, orduan, are gehiago, dekean, eta imaginatzen dut, etorkizunean, Steam Machineen gauza behar izango dela, ikusten da, zenolako konexio kalitatea duen agintea kontsolarekin. Bai, hor agertzen da hor goian, ez soilik wifiaren kalitatea, baizik eta agintaren kalitatea zenolakoa den, ezta? Horren beste ikur bat dauela esan nahi oso, ezta? Hori da, eta harritzen da, ikusteak, askotan, laranja dagoela, ez? Hor dago, gorri, laranja, berde, ezta? Eta naiz eta askotan jartzen da laranja, ez dakit ez naizelako zertzen telebistatik oso gertu, baina nik behintzat ez diot nabaritzen lagaz, ezer, bai? Pixka, lau larro izan da, Pertsonatek, orain pentsatzen badu, uste gastatuta dagoela, baina erostea, pentsatzen badu, ze espero ezake izatea mando honek? Nik uste dute, erosten duenak jakin behar du ze erosten ari den. Bai, ze behar bada, produktu hau ez da berarentzat. Behar bada, nahi badu, konektatu eta jokatzeko balio duen produktu bat, horretarako, Xbox aginte normal batekin nahiko, edo PlayStationeko aginte batekin nahiko, Xboxeko da esan dut, merkeagoa delakoan, ez? Eta oso profesionala bada, behar bada, igual ere etzaio balioko, eta erosi barko du Xboxeko elite serieko agintea, edo, ez dakite, PlayStationek ere badu horrelako baliokiderik, ez da? Ez dakit nola ditzen da? Ez da eman esko batzen. DualSense Edge, bai, hori zen, hori da. Hori da, mando profesionalagoa, DualSense, aukera asko ditu, baina zera kompetitiborako ez dut uste balio duenik ere ez, bai? Orduan, hau norentzako da? Trasteatzen gustatzen zaio norentzat, bai? Eta batez ere, ordenagailu jokoetan eta aritzen denarentzat, eta telebistan ibili nahi duenarentzat, ez? Azken batean, hor badituzte, trackpackak eta horrelakoak, ez? Hori aginte normalak ez dituztenak, bai? Hor giroskopioa, eta bai, oso erraz eta konfigurazio txiki batekin ere eramaten direnak, ez? Oain arte, nik produktako jokoetan beti topatu izan dut. Komunitateak sortutako profilen bat, bai? Nik neuk ez dut ezer sortu, bai? Jokoren batean edo birritan, ibili naiz desaktibatzen atzeko botoiak, ez zaizkit bat ere gustatzen, normalean, bai, beste batzuetan, bai. Normalean, ez gustatzen hori ibiltzea, nahiko ditute gainerako botoiekin, baina, komunitateak sortutako profil horiekin nahiko izaten dut, ez? Gero zu ibiltzara adibidez, profil horrek hartun eta horren ganin eraldatzen gauzak zure gustura jartzen, hori bai jozu? Bai, hori ere, horretan ere ibili naiz, ez? Nolabait esateko, hiru edo joko mota edo topatu ditut, ez da, bat, aginte normala eta aginterekin funtzionatzen duten jokoak, bai? Horretan ez dago arazorik, ez da, konektatu eta jokatu, bai? Gainera, Xboxen aginterean antolamendurekin funtzionatzen dute, Steam Deck berak ere botoi berberak ditu, baita menu eta ez dakit, eta view guztu deitzen dela botoia ere badu, eta orduan, Xboxen agintearekin konfiguratuta, glifoak eta guzti,
bai? Arazorik gabe, ezta? Eta honetan, pues, bueno, ibili naiz, jokatzen, esaterako, Warhammer Space Marines bezalako jokoak, Halo, Expedition 33, bai, eta holakoak, ez? Primera. Gero, baituzte beste batzuk, bueno, ezta? Agintea, nortze dituztenak, baina, sagua eta teklatuarekin nobeto jokatzen direnak. Bai, esaterako, Age of Empires bat, Diablo bat, eta, bueno, ezta, hainbat aventura grafiko, ezta? Esaterako. Honetan ibili naiz probatzen, Telltalen Sam & Max jokoa, eta honetan, jokoak badu bere aginterako, dago adaptauta aginte normal baterako, zuk palankekin edo mugitzen zula pertsonaia, eta best, eta gero botoi bakoitza ditz bat da, ezta, sartu, hitz egin, eta best, ezta. Baina, joko hau dago degienduta eta asko sobeto jokatzen da, saguarekin. Orduan, komunitateko profil bat geizta daukazu, eta hori erabili jokatzeko, eta orduan jokoak ulertuko du, saguarekin jokatzen ari zarela, eta komunitateak eta, teklatuarekin, basetarako menua sartzeko eta teklak eta mapeatu egiten ditu, eta asko zeroso da horrela jokatzea. Nik behintzat, nik behintzat gozatua hartu dut. Holan jokatzen, probatu egin dute Fate of Atlantisen ere bai, zentzu horretan nahiko retro jokalaria naiz, eta post-posik horako jokoetara telebistan jokatzea, segulako gozamena da, ez? Gainera, hemen gauza hon bat badago ere bai, eta da, profilak Steam Deckarekin partekatzen direla. Bai, hau da, ez duzu sortu. Nahi baduzu, profil propio sortu dezakezu ere bai, Bai, Steam Deckak, Steam kontrolerrak badu bestelako funtzionen bat, grip hartuta edo, bai, zuzenean edo gauzaren bat gertatzen, Nikolakorik ez dut erabili, bai, baina nahi izan ez gero, profil independenteak eta sortu aldo dituzu, bai, Steam kontrolerako eta dekerako. Baina, por defecto, bai, deskargatzen baduzu profil bat, bietarako. Aplikai, ezta, egozten da, dena dalakoa. Zentsu horretan, nire gauza bera, berez, Steam Decka erabiltzea tenien, ez da botaten faltan, edo kontrara Xboxen mandoa, ez dut bi erbesterik, gerolako jokuetan estrategia jokuketa ipatu duzuz, hor bai dinozu, hemen trackpad eukitzi beste botoi danak, ez, danak ondo mapi eta ondo konfigureta, eskezin dalderatu, eta hor konturatzen zara benetan. Hemengo gauza ezaugarri berezi honek, badeki euren baliza, badeki euren pizua. Bai, eta hori telebistan esan dudan, ezta? Jokatu hori izatea da, pasada bat. Eta horretaz aparte, purtsu bat kontu komplikatuenak diratekenak, adibidez, emulatzaileentzako, bai. Adibidez, 3DS-eko emulatzailea probatu egin dut komunitateak sortutako profil batekin, eta nik adibidez lehen, nuen Steam Deckean, eta portatilea jokatzen honean, pantalla ukigarria daukazu, eta horretaz gain, trackpacka, erabiltzeko sau eta, egiten du pantalla ukigarriarena, eta parte, 3DS-ak berak baditu, berez, aginte normal batek dituen botoi danak, bai, 3DS, 3DS-eko amaieran atera zituzten modelo horiek, ez? Baituzte, L bat, L2, R bat, R2, gero bi palanka, bai, bi stick, eta, lau botoi, starserek, ez dakiz, eta gara, erabiliko baduzu, adibidez, eskerreko palanka, sagua mugitzeko, eskerreko palanka galtzen duzu, berez 3DS-eko palanka galtzen duzu, ezta? Orduan, Steam Deckak, guretak sortu egin zuen profil bat Steam Deck horrekin erabiltzeko, eta orduan, trackpackarekin erabili duzu, sagua, eta gero, klikatu trackpackarekin berarekin. Trackpacka sakatuta hori ere, bada botoi bat. Eta hori, oso ez dakit, oso erosoa da, oso eroso egiten zait. Gero gainera, atzeko botoiekin ere, baduzkazu, klikatzeko aukerak ez, eta esaterako mikrofonoarekin ibiltzeko, volumena igotzeko, volumena jisteko, jokoetan, claro, 3DS-eko jokoetan, mikrofonoek egiten zuten bakarra zen soinua dagoenela ez,
begiratu, ez? Orduan, soinua dago, ez dago, eta ibiltzen zaratzeko botoiekin eta jokara, eta geratzen den beste botoia, zera, izteko pantaia, bai? Orduan, hori guztiak inari izatea, eta, bueno, lehen dekarekin egiten nuen, baina telebistan jokatzen nuen, hori guztiak galtzen nuen. Horren, ja ez. Bai. Eta barkatu, ez dut esan, zera, jokatzean ere, naiz eta handia izan, aztuz eta aipatzea, handia da, bai, baina ez da berezeki pisutxoa, bai, oso erosoa da, baina dekarekin konparatuta, oso eroso, ze deka bera, neko pisutxoa da, eta horren ibiltzea honekin, ez dute olakorik nabaritu, eta gainera, sentsazioa kaipatuta, esango nuke, gurutzeta dagoela kokatuta hobeto. Lehen adibidez, dekarekin, bidimentsioko plataforma jokoetan aritzeko, Hollow Knight edo Celeste edo lakoetan, ez da, ibiltzen nintzen, estikarekin, zitzaidago gustatzen, palanka, oso atzean geratzen zen, eta horrengoan kontrako gertatzen zait, bai, oso eroso ibiltzen naiz, estikarekin ere bai, baina gurutzetarekin ere bai. Eta orduan, adibidez, asteburu honetan, aprobetxatu eta bide batez Celeste amaitzea lortu. Eta trackpadan kokapena niri horrek deitxio esten gehizen, ez erakarri, deitxu, ze ikusten eban, itxura baten, deserosoak zirela apuruet euren kokapenak, baina jende dino oso ondo dauzela, ez dakit zuri ze... Bai, hombre, nik oso denbora saltarte luzeak ere ez dut jokatzen, jota ordu eta erdi, orduan, gehiago jokatu da, ez dakit zenolako sentsazioak eduko nituzkeen, bai? Baina holan ordu eta erdi egon nahi jokatzen holan jarraian, eta ez dut arazorik izan. Bai, eta baina esan dudana, batzuetan dekarekin bai edukitzen nuen holan, batez ere gurutzetrekin eta jokatzen nuenean, oso alboan geratzela, igual kanpo alantza edo... Hori da, eta horrengoan, kontrole honekin ez. Ni bentsat nago post-posik produktu honekin. Baina, erosleak, edo balizko erosleak, pentsatu beharko du berarentzeten ala ez, eta ez iran empatu dana. Osea, bentsat ergonomikoki eta erosotasun aldetik euneko handi batean, asmatu da. Bai, eta saia zen, Saia zen, ze... Horren beste guzadekoz, bai. Ja. Nik aurrekoan pentsatu nuen, ez da? Hau erakutsiko banio, nire ezeari aurra nintzenean, ez? Begira, holan izango dea gintak etorkizunean, ez da? Eta nire txikitako zera izaera horrek jokatzen zuen nesera eta horrek basitu min botoi eta eta ikusiko luke hori eta zako luke, hostia, ez da hausetarako, eta zer egin daiteke honekin, bai? Bai. Claro, es que nien pentsa bierda da, estien kontroletan aukera gezinak autasko daizela, ez? Bai, mile botoidekoz, mile giroskopio, gripsense, ez dakiz, horrek erabiltzen duzuz, nahi zen ezkero, beste aukera asko, bestela mando normal baten moduen erabiltzeko aukeri dau beti, ez? Naiz eta €1 balizo. Zan behar dut, Switch B-rekin, ohitu naizela giroskopioarekin jokatzera, puntatzeko eta, posibili naiz Resident Evil 9 pragmatan eta holan. Eta PC-ko joko askok ez daukate hori zera, ez da? Erraz konfiguratzeko, ez dago, erraz konfiguratzeko aukerarik. Eta Steam Deckarekin ere, jokoak berak ez du egiten. Bai, hau da, sartu behar duzu eta zuk sortu lezu profil bat, zaila da, eta horren falta ere somatzen dut. Ja baino ohituta, bai, atzera pauso bat iruditzen zait. Eta gero, baina kontrolerrak badauka, ez? Komunitateko konfigurazio batzuk igual izango da, ez? Giroskopia konfiguratzeko aukera, zuzenia, no? Instalatuta... Izango da, ez? Baina ibili behar duzu bilatzen, ez? Natiboki ez dauka. Barkatu? Natiboki ez daukala... Hori da. Uste dut hori garatzaiek eskatu beharko luketela, ez? Behin probatuta, giroskopioa behintzat, gatz egiten zait, bueltatzea bi palanken sistemara. Bai. Nina zinioso itxu da, igual horraitzik izango da, ze beti dekanera bilot, eta konfigurazio puntu hori bier dagoel, eskatzen da, belez? Gero denpori igual joango izela beste mogatera gaitzen euskalo, esken finen, ona dekona Steam inputek batez be, dire, eguneraketa danak, aldaketa danak, hor gauza txukuntzen doazela, eta Steam controller hornek gauza berberak jasoko duz. Berez egin eteke ez, dekarekin etortzen den joko hori, bai, probatze joko, ez da, enez gogatzen modetzen da. Badago joko bat deka probatzeko.
Horretan ere, pues, giroskopia ondo implementatuta dago, ez? Aperture Labs ziren, ez da? Bai, hori da. Jo, ez dakit probatu duten inoiz, hori. No dago, a ber, ezken da portalen historitxu bet, baina, bueno, barra txugoteko da ikesteko, oso ondo. Bagitxu. Nik horrekin jakin nuen, soilik atz potoloak palanketan jarrita, bai, mugitua zenuela Bai. konsola. Bai, hori pasabatu ditza, eta nintzen flipauta. Hori ikusi nuenean. Bai. Eta oin eleke goza bera atxeko grip horrekaz, bai, ez da? Hori albitzen dutxu, bai. Beste Bai, baina konfigurazio horrenik ez dut topatu hori erabiltzen duen jokorik. Ja, hori beste zorakeri bada, eta horren konfigurazioa be preste birko dire, ez? Dago bat, Aperture Desk Job, eta Hori, beste bat, hori. Aperture Hand Lab. Izango da Desk Job, ez? Hau. Derzio, hori da, bai. Vale. Oso ondo. Hori eta Hori, gabiz eta ikusten be bueno. bai, oinartien Steam zabalik egon bihar zan, Steam kontrolerra labiltzeko, gabiz ikusten atxadanez Linuxerako badabizela ofizialki sartzen Valvekoak Steam barik erabiltzeko aukeri, olako gusatxu behiko dugu, orduan, bueno, ondino, amet igual urte betera beste analizi bet be, eskainarko jakola mandoari, euskalo, baina, bueno, gabiz gusatxu behiko guztan. Bai, atzo eguneratu zen, ez dakiz ze sartu zioten, baina atzo egunerek eta eskatu zidan. Bitxu. Orduan, horbe, igual damien ekeltzen dut zonerako beste aukera bat egon berretxago. Hori da, oso ondo. Ba, ez dakitxo negaz, bai. Zan da. Hori da, ez, bai, egau gala, ez, bukarara, nik uste pasatuta dana puskat. Steam kontrolerra, bueno, probatzeko gogua badaukat, baina onjokan nik uste dute pare bat astetxo itxuen beharko dutela. Eta bueno, eskerrik asko analizia gaitik, eskerrik asko baita entzuten egon zatenei, eta, bueno, datorren astean berriz etorriko gala, ez? Gauza gehiagoekin. Datorren astetik aurrera jagurrea dator, osake, bai. Hori da. Eiru, ez da, zelakoan. Hori da. Ekarko dugu aurkezpenan agendia, ja presetadeko gule, eta horreko horri buruz hortan bai, así que gogotxu horretarako. Hori da. Bueno, ondo ibili. Ondo ibili. Aio. Hor...